Turungon, ebako izkun. Haike, bakarrik etortako izan zen, bai, ez zuzien izi guzen, zon nio gazte izan, berra bat abi urtero bakarrik piaba izan, dare bilurre ukia bien, ba bakarrik iguel eskapoko da belakuen. Da, ez hau zen seme bat eruteko. Da, neu izen zen zarrena, da, ba, neuk, neu gazte torza. Da, gero, Kanagoekaz. Da, etorre gainen bakarrik, ze bera gordeta hon zen da. Da, zabaitzen, da, zabaitzen saltoa jaban da. Eta gordeta zitsi gau zen da, bilurra bitan. Bueno, ba... Frontera erulta bizan. Ah, frontera, eskapetako frontera. Da, etorre gainen berantzan, dik, arrean dirantza, goziu iti bera, da, txal bat eurri erua bie. Milizian, no, ikeko, no, eurri. Da, ez zen beri dela eta emotzin txala. Da, hun gainen oro minora. Zamarkua pasatu hon zen, orduen txikile, no, eta zazpize ez da zeitzen zen. Da, hun gainen galartzenera, da, galartzenien emozkoen bilotza. Jukiagin, bezperako zaurak ez zabin, zamarku eta zaurak, da, bezkaldu gainenan, txalaitzian bertan, da, gau etorre gainen, amendik, zeretik, muniketatik, horti, basoi baso gona. Hora, isekona, isekona. Hemen topo baino zen, hemen topo baino zen, zekir zau eta BGP hemen da, naga aile gote. Zeuen BGP hemen? Bai, ba, ba, gertzeo ekarra egazan, goizi jenda. Eta zu txala? Txala, ba, euro minio nitsi gaino. Ah, nitsi zen, euro minio. Gero, libra bie nien, ba, eru abien atzera, gure era.